Etxebizitzan, hiru ardatz ditugu. Esan genitun, egiten nahi gea, eta landuko ditugu urrungo hilabetetan. Batetik, lehen dizeuden proiektuak aurraita egin atea ditugu. Evidentemente, bestien meritua dira, baina guk egin behar genitun, eta egin ditugu, eta ondo egin ditugu, ondo gestionatu dugu. Bigarrena da, etxe utzak. Esan genuen, eta egiten nahi gea, etxe utzaren azterketa bat. Eta hirugarrena da, etxe bizitza berriak gehiago egitea, baina beti ere, printzipio batekin, lur gehiago ez okupatzea. Lehen dizeuden, zeudenak atera. Lare un bat atera dira, urrungo hilabetetan, beste egun bat aterakoia UEPO-koak. Vale. Etxe utzak, ez dut esango zerrenda nungoa zen, baina ni uste datu hor dagoela. Etxe utzak, 10.000 bat izan daiteke Donostian, baina egila da, zaila dala zerrenda hori egitea, baina egila da, teknikariak hor ditugula, lanian. Eta helburua dala, etxe bizitza horiek merkatura ateatzea. Eta ez bakarrik ibi, bigarren etxe bizitzai gehiago kobratuz, baizik eta saria emanez ateatzen dutenei. Por ejemplo, daukau proiektu bat, erreformatzen baituz, alkilarrian ateatzen baituzte beretxeak, beretxean erreformaren laguntzeko plan bat dago. Eta berriak bakizue gure plan estrella, eta uste konparitzen dugula beste batzukin, txomin dala. Txominen, lehenbiziko fasean, dakizuen bezala, 424 VPO aurreik usteia, 110 gehiago padarreal ojos, tasatuak 142, eta 281 bat libreak. Eta bigarren fase batian, kartzela famoso ikentzen badigute, VPO 182, tasatua 81, 50 apartamentu gazteentzako, eta 86 libreak. Eta ez te horren unziatuko, por muchas noticias que salgan, Loiolan dauden pertsona horiek horti joateko, eta kuartel horietan etxe bizitzak berriak egiteko Donostiaren txako benetan behar bat. Irigintzan esan dut, lurraren defentza ingo genula, esan genula, eta egiten nahi gea. Estamos haciendo una interpretación restrictiva del plan general en cuanto a suelo rural. Un uso irregular que se ha hecho durante muchos años del suelo rural en este ayuntamiento se tiene que acabar. Y no más ocupación para edificar. Egon gea ere, plan general de ordenación urbana, altxatu ingenun, martuten enseon, suspensilloa, eta gaude ere, interinstituzionalian, martuteneko edo urumeako aktuazioak egiteko. Harremana daue, hainbeste instituzioekin, anoeta aurre atea da deu, ilunbekin negoziatzen nahi gea, eta 45 minutu ez du asko gehiagoako ematen. Bukatzeko bakarrik esan, hemen esaneten guztiakin, guan ikusiko deu, zurantzuna ditugu, baina ezin dizuna ukatu da, gobernatu indeula. Diferente agian, esan genuen diferente ingo genula. Beste politika eta aplikatuz, esan genuen aplikatuko genula. Baina gobernatu eta kudeatu indeu. Eta indeu Donostiar guztiekin. Eta nik ustez arro egoteko gauza dela, pasatzen nahi den krisi honekin, Donosti jau nahiko ondo atzatzen nahi dela. Eta hori dela Donostiar guztien alde.